我上面是最难避的了。Hau egin da ondoen jartzen zen udetan. Udetan jarri, usteldu arazi, lehortu, behin mazoki jota, eta linoa lehertuta gehitzen zenen, franka, zen urrengo prozesua. Nerfioa honek alde bat egin lertzen bezala beste egin etzen. Gaineko azal ustel hori, kendu arazi. Ea briko gana, gero ya, oialak eta egiteko. Da, nik usten dugu ya, goru eta. Goru makina, aurrek alde nik usten den hori. Eta onduene, baina matazatzea eta eritzeko prozesu. Gracias.